Bueno, eta goizeko 11ak hogei gutxi baditugu, eta lehen aipatu dizuedan bezala hementxe sustatuko Luischo Fernandez dugu ordenagailuaren beste aldean. Kaixo, Luischo, Bai, egunon? eta Twitcheko pantailetan ere, sustaturen Twitchera konektatu baldin bada lagunik. Hoixe, bueno, ondo, Luischo? Bai, mentxe gaude. Eharki, beste ostegun batez, ja asteburako motorra berotzen, ezta? Euskaraldirako. Euskaraldiako. Eta hemen Goierrin ikaldirako ere. Ikein behar dugu. Bai, ingo jau, Eh, atramitzalaiz. Pixkat zaila batuan egitea. Asmatuko nuke nire euskalkian akaso, Bueno, baina beste baterako utziko dugu. biarrazten da, ezta? Bai, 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 bai. Aber datorren astean arlegina egiten dudan, behintzat, Venga, jake vale, horretan zabiltzaten, pues vale, igual aldezarre abisatuta, vale, baina onartuko nuke, onartu behar dut, ez bai, nagola prestatuta hola, normal egiteko, vale, edabide baten, por ejemplo. Baina, vale. bueno, Bueno, datorren saiatu gaitezke. osteguneko asti badaukeu, Vale. preparatu eta ika ingo jau, vale? Sustaturako albiste bat izan daiteke. Beitu? Gero pasai dazu informazioa. Pasako izut informazioa, Nik bai. irredatatuko dugu. Eskerrik Vale, asko. oso ondo. Primeran, Luischo, bueno, ikaldi alde batera utziko deu, Euskaraldia ere, baina gaurkoan zein albistekin zatoz? Pantailaldia, beste aldi bat, joan dan astean edo aurrekotan ere komentatu genuen, azaroaren 11an hasi izan errebindikazio kutsuko Bai. kanpaina bat, eta bihar arte luzatzen da, era guztietako pantailetan, euskaraz edukiak kontsumitzeko errebindikazioarekin, pantailak euskaraz ekimenak bultzatu zuen, eta gero gehitu dira honan, hau bestea, ekimen pertsonaletik ere bai gu hau egiten ari gara, eta hola, eta pantailak euskarazekin lotuta dagoen ekimen horietako batek, aste honetan iragarri zuen tresna interesgarri bat. Zer non ikusi.eus da webgune bat, plataforma eta ikusentzunezko aukera desberdinetan euskara zer ikusi daiteken bikoiztuta originalki euskeraz edo azpidatziekin, horixe azaltzen du zer non ikusik, eta egin dute plugin bat Netflixerako bereziki, eredu katalan batean oinarrituta, eta euskarazko azpidatziekin ikusi daiteke plugin horrekin Netflixeko eduki batzuk, 50 bat pelikula edo hola momentuz, dozenatxo batzuk. Baina kontua da, Netflixen hasi dira euskarazko azpidatziak eta sartzen, ez? Adibidez, orain dela gutxi estrenatu duten telesail bat From Scratch, hola Italian gertatzen dana, hori ikusi daiteke, arpidetza daukanak ikusi dezake, euskarazko, ze aukera, audio aukera hau, ze audio aukera gutxiago daude euskaraz, baina, bueno, batzuk, umeentzako eduki batzuk eta badaude. Azpidatziak gehiago, nagusintzako edukiak, inglesez entzuten duzu, telesail hori inglesez eta italieraz jarrutu dute, baina euskaraz irakurri ezakezu. Baina, badaude beste pelikula batzuk, katalogokoak eta hola, ez daudenak euskarazko azpidatzekin Netflixen, baina euskarazko azpidatziak egin izan dira. Jaurlaritzak dauzka Open Data Euskadi izeneko eduki libreen repositorio batean, eta espeditura.eu webgunean ere badaude, eta horietako batzuk bateratu dituzte Netflixeko pelikulekin, eta orduan Netflixen ez daude azpidituluak, baina beste nonbaitetik integratzen dira, eta ikusten dituzu. Ikusi genuen, eta proba egin genuen, bueno, bere gora berak ditu, Baina, aipatu behar deu, Luischo, pelikula aukeratu aurretik aktibatu behar dela hori, ez da? Bueno, ezin da, segun eta Netflix nola kontsumitzen duzun, ez. Batzuek igual aplikaziotik telebistora bialtze dute, edo telebistaren smart aukera horietan hor daukate Netflix, eta horrela, pixkat zaila, horrela ez. Da, ordenagailuarekin, nabigatzen duzula, ordenagailuan ere Netflix daukanak sartu daiteke, eta bere pasaitza sartu, eta ordenagailuan ikusiko du pelikula bat. Bueno, pues, ordenagailuko Chrome edo Firefox
nabigatzaileetan ezartzen den luzapen bada, plugin edo luzapen bada. Hori instalatzen duzu, eta hortikan irekita aukeratu diteke pelikula, proba egin genuen, dokumentatu dugu, zer non ikusi ekimenak eta jarri du hau bere webgunean, baina, bueno, guk ikusten dugu eta gero probatu egiten dugu. Vale, Nola da, ondo. urratz hau bestea, bueno, Vale. eta uste dut esplikatu dugula, sustatun, eta hori, Netflixeko arpide dun izatea da kontua, hau ez da Vale, sistema baldintzetakoa. bai, hor zure kontuak izatu hartzara, Mhm. ez da sistema pirata bat, esan dezagun, Bai. baina bai, bueno, pues, baliabideak ondo erabiltzeko metodo bat. Eta beste aukera bat, ez da Bai, euskaldunentzat? bai, eta, bueno, uste du joan den astean edo, bueno, asteburuan iragarri zutela, eta, bueno, pixkat pantailaldiarekin batera, ezta? Mhm. Eta, bueno, pues horrekin batera, bueno, badaude beste listo batzuk ere sustatun, baliabide zerrendak egin dira, gaur ikusi dut Bai. errebindikazio bat hau ez dugu jaso, baina Disney Plusi bronka botatzen, zer egiten ez duen plataforma horietako bat da, beste batzuk ari dira, Netflix bera esan dugu. Eta bueno, pantailaldia bukatuko da, baina nik uste dut euskarazko ikusentzunezkoen aldeko errebindikazio honek jarraituko duela. Bai, jarraitu beharko luke behintzat. Bai. Bueno, guk etxean, titulo pertsonalen behintzat, etxeko txikinakin aigia pantailaldia betetzen, Bai, nola, Bai. esaidazu. Euskerazko gure etxen, egun hauetan euskeraz aigia kontsumitzen marrazki bizidun guztik. Bai, YouTube, bai. YouTubeen Bai. euskal enkodixek Bai. igotakoak, bai. Bai. Aspaldi izan genuen. Heidi eta holakoak, edo Baita ere, eta Bikingoa eta gero aigia aprobetxatzen baita esan. ere, pixka bat lazkao txiki eta Bai, marrazki horiek bizidun ere horiek badaude. ekartzeko, bai, horregatik. Lazkao txiki eta Bai. txirrita, kalitate handiarekin Euskal Herrian egindakoak, Bai. eta bomea posten naiz. Bai. Gainera hori uste dute oso kandidateko produktuak izan zian, bere garaian, bai, esan dizudan marrazi japoniar horiek edo Euskal Herrian egindakoak, eta seguru ez duzuela biak bukatuko. Akabo. Baina, bueno, merezi du, lazkao txiki ikustek merezi du. Bai, hori ere jaso genuen uste dut, alako pantailaldi ere gartzean, bai, baliabide batzuk, eta ondo egina. Oso ondo, bueno, lazkao txiki bertsolari handia aipatu deu, Luistxo, eta, bueno, oain puri-purin, Euskal Herriko bertsolari txapelketa daukeu, ezta? Sartu audioa. Venga, guazen entzutera Aitor Bizkarraren ganbarako lana. Ez dakit sartzen dan. Batzuk polen harri bat zure etxepeko plazan tornillo musu bat eman eta eten zenidan arnasa. Ni mek de larru zu flow 2000 biok gazte, biok basa atxoa gurek esaten zuten hori da drogoso traza. Zu txispa zinen ni gasa, sua piztea erraza, baina udako amodioa zen, binera beren jolasa, ta ezin izan du udagoienak, jarri dion froga pasa, ta ezin izan du udagoienak, jarri dion froga pasa.
Bueno, Luisio, hauxe izan zen Aitor Bizkarraren ganbarako laneko lehendabiziko bertsoaldie, eta Bai. aipatu behar deu, bueno, txapelketako final aurretako lehen itzuliko ganbarako lanik puntuatuna eta bertsoaldik puntuatuna baita ere. Bai, hala da, beste bi bertsorekin osatu zuen bere Bai, lana, saioa. eta nik ere entzun dituen, eta bikaina iruditu zitzaidan, eta, bueno, gero sustatun sartu genuen referentzi bat, ze entzun genuen, hori, datu hori, puntu gehien jasotakoa, eta aldamatik ere, bueno, iritsi zitzaigun oihartzuna, bertsoa.eus egunean, klikak eta klikak zetozkiola bertso honi, irekierako honi, eta gero jarraipenari ere, bai. Eta aparte, artikulotxo horretan, bueno, bertsoa ondo esatuta dago, baina nik ezagutzen nituen termino batzu zeuden, eta hori dokumentatu dugu pixkat, sustatun, Wikipediarako erreferentzia batzukin, bueno, batzuk erreferentzia ditu, eta beste batzuk ez, adibidez, polen harri hori, nik entzun dudan, ez da, kalitatea eskaseko jaxix merkea. Ah, bale. Baina, Nik bueno, gaur enteratzen nahi naiz, bale? niri saldo diaten bezala, harria ez, terminoa, eskaintzen dizuet analisi semantikoa horrena. Baina gero, nik Mick de la Rue eta zu Flash 2000 entzun nuenean, enuen jakin, nik jarraitu nuen, internet, telebistako horretaz ere itzen genuen, zelan jarraitzen da, zelan moduan dauden hau jarraitzeko, eta horixe, eta dira, bueno, azken urteetako ez dakit, trap, rap, reggaeton, estilo musikal zabal batzuetan, artista katalan batzuek, bi artista katalanen abesti batzuen referentziak. Mek de la Rue Morad izeneko ospitaleteko kantari batena da, frantsesezko terminoa, kaleko mutila, eta bueno, pues halako kultura batekin ere lotzen da, eta baita ere beste terminoa Flash 2000, Kataluniako beste kantari batena da, Bad Gyal, trap mundu horretako artista bat, emakumezko artista kasu honetan, eta bueno, balako estetika batekin ere lotzen den zer bat, ez? Analisi batzuk ere ondia, berak Aitor Bizkarra gero azaldu izan du, atmosfera bat transmititu nahi zuela, bi termino horiekin, eta gero esan zuen Bad Gyalena bereziki gustatu zitzaiola, kantu hori. Eta, bueno, baina beste batzuk esan dute, pixkat, Mek de la Rue eta Flash 2000 kontraesanarrak ere badian, baina, bueno, ez dakit batzuk estilo bat, da beste estilo bat ote den. Nabardura horietan enaiz hartuko, baina, bueno, esango dut, kaleko giro bat, termino batzuk atmosfera hori transmititzeko, euskeraz gero ederki kantatutako bertso bat osatzeko. Bai, zalantzai gabe. Eta bueno, referentzia bezala, sustatu nolako gauzetara ere fijatzen bagara, eta pixkat argitzerik baldin badaukagu, bentsa bi termino horien, polenarena ez dut jarri hor, nik esate dizuet hemen, ez da hila mendikan. Atera, ez da? Ez, aipatuko diogu entzulei, merezidula lan osoa entzutea, eta bueno, bertsoa.eusen sartu, eta hortxe aukera izango dutela, ez da? Bai, sailkatu zen gainera finaletetako urrengo fasera, eta ez dakit noiz tokatzen zaion, ez dakit, bueno, urrengo 3 larun batetan ere badaude saioak, talako batean kantatuko du Bizkarrak, eta gainerako bertsolari bikain mordo batek ere. Oraindik badago honetaz disfrutatzeko aukera. Bai. Bueno, eta honekin aipatu behar deu, atzo, sekulako saltsa sortu zala Twitterren, ez da, Irulegiko eskun ingurun, Aitorrek idatzizun txio batengatik. Aipatuko deu, txiok jartzen du, zuek ze eskuekin garbitzen dezue ipurdie, nik Irulegikoarekin. Eta, bueno, beak horrela bota du, baina sekulako, bueno, erantzune txarrera gainera jasu du, bai. Bueno, asteko albistea da. Teknologia kontuak aipatzen ditugu hemen, hori ere aipatu genuen, sustatun, baina gainerako albisteak estali dituen
aurkikuntza bat da, Bai. Irulegiko esku horrena, kamisetetan ere ba omen dago, Bai, berriak atera ditu, bai. Eta, bueno, iruditzen zait, ez dela simbolo sakratu bat, eta arekin txisteak egin daitezkela. Bai, beak gero denei erantzuna eman haien ez da jartezun, bueno, orain bromak aparte, sosegu apur bat otoi, lehen bezain zoritxarreko segitzen dugu. Bai, claro. Euskararen egoera, edo nizar dakit, edo Nafarroan adibidez, egoera instituzionala, bueno, Euskal ikuspegi euskaldun batetik, pues, lehen bezala dago. Eta datuak ere... Eta obiektu sakratu agertu dela, eta, bueno, literalki ez du esan nahi hori egin badan, zainduko dute, ikertuko dute zeak, eta, bueno, nire esango dizut. Irulegin, komuneko paperarekin garbitzen zuten zea, ipurdia. Horrein ere eskuarekin garbitzen dugu, babes pixkatekin normalean, hemen, beste metodo batzuk ere badaude, txorroa eta india. Bai. Oporretan egon nintzen ni, eta hotel batean, eta hemen komuneko paperik ez. Bueno, Botoia eman eta ez da? Txorro ez da egin, baina, dendak ere badaude eta erosik genuen. Azken batean, bueno, tipo okurrente bat, bintzat, bada, ez da? Bizkarra, eta jarraituko dugu bertso zerean, eta beste albistetado batzutarako ere ematen badu bere jardunak, edo bertso txapelketak, sustatu nere, baten bat aipatuko dugu. Baina, esan bezala, horretarako beste aipatu genitun podcastak, eta edabietan nahiko jarraipen egite zaio kontu horri. Bai. Ba, Luitxo, eskerrik asko, gaur hemen izategatik, Bai, gustora aritu gara, ez dakit orain hola agurtu behar dugun, hola da, eskua berutz jarrita, eskua berutz jarrita, Twitchen bidez ikusi dute, irratitik euskal simbolo berria egin dugula olatzek eta biok, horixe agurrerako. Eskerrik asko, Luitxo, datorren ostegun arte. Aio.